alde batetik, txostena jasotzeak, aitortza hori jasotzea poza. Etapa batekin bukatu degula. Lehenengo aldiz, aitortzen dela denok genekien egi hori, ukatu diguten egi hori, eta azken finean bakea, lasaitasuna, azkenean aitortza hori eman dalako, ez da. Orain dela bi urte pasatxo, erabaki genuenean, saiatu behar ginela, ez da. Ikusten genuelako batez ere osabak urtetan aurrera zijoala, eta esaten zuen, hilingo naiz hau egia aitortua izan gabe egoera honetan. Eta ziginean pixkat mugitzen, bagenekielako balorazio batzordea, biktimak hartzen ari zela, ahalegina hori egin genuen, ez da. Eta nahiko azkar hartu gintuzten, eta orduan emaitza oso positiboa izan da. Oso terapeutikoa izan zen, azken finean lehenengo aldia zen, jende aurrean, familitik kanpo, lehenengo aldiz kontatzen genuen gertatu zana, ez da. Eta beraien aldetik jaso genuen erantzuna, entzute hori empatikoa, batez ere gero bukatu zanean bilera gainea, denok etorri zitzaizkigun hitz egitea, egia esan oso modu goxoan hartatu gintuzten eta oso ondo, oso ondo. Oso goxoa izan zen, oso ondo hunkigarria, baina aldi beren ez zen traumatikoa izan. Hau da, izan zen katartikoa, terapeutikoa, ez? Eta nik ikusten dutun osaba eta lehengusinak nolari ziren beraiek bizi izan zuten ura kontatzen, ez? Lehenengo aldiz, gaina ofizialki norbaitek entzuten ziela, ez da? Ze bere momentuan, etzen epaiketarik izan, inon ezin izan zen kontatu, itxi zen eta hor geratu zen, ez? Eta hori, kontatu ahal izatea eta entzuna izatea, izan zen beraientzat izugarria. Nik sumatzen dut haien balorazio batzordeko kideen aldetik, esfortzu handia egin behar izan dutela, ez da? Gaia konplexua izan da, ertzaintza dago tartean, eta ez dutela erresa izan, ez da? Eta txostena bera oso ondo arrazoitua dago, lan handia egin dute, eta hor beste kasutan gainera epaiketa bat zegoen, sententzia juridiko bat zegoen, ez da? Orduan horri aurre egin behar zitzaion. Eta orduan ez dutela erresa izan, eta haiei luze ingo zitzaian eta guri ere bai, ez? Pixkat gazigozoa. Ze, guk hasiera batean espero genuena zen, txostena banatuko zigutela eta pixkat laburtuko zutela txosten horrek jartzen zuena, ez da? Eta aurkitu gineanakin izan zen, nolabaiteko sarrera bat egin ziguten, baina gero txostena eman da, hitza eman ziguten, ez? Eta orduan, bai, aprobetxatu genuen pixkat, barrena ustutzeko ez da, eta bai zenbait kritika egin genitun. Balorazio komisioekin elkartu gineanetik, aitortza jasotu dugun arte, beraien atzetik ibili behar izan degula, ez degula beraien aldetik inongo mezurik jaso, pixkat jakiteko, hortan eiziala, lanean eiziala, eta ez zegoela kajoi batean gordeta, ez da. Eta bestalde, eman ziguten txostena, baina ez zigun denborik eman, txostena hori irakurtzeko lasai eta balorazio bat egiteko beraiekin hitz egin aurretik, ez genekien ze jartzezun txosten horretan, ez da. Eta bestalde, aitortza ondo jaso dugu, pozik, baina agian faltan bota deguna ere izan da, aitortza hori publikoa izatea ere, ez da. Ez dadila izan, momentu honetan egiten ari gana publikoa, gu familia egiten ari gea, ez, baina agian Eusko Jaurlaritzari zegokion, aitortza publiko hori egitea. Bere garaian, duela 30 urte, egin zuten, beste egi batekin, ez da, etzana. Orduan, espero genuna pixkat konpentsazio moduan, horrelakoa izatea. Eta igual, erreparazioa ez da bakarrik diruan geratu behar, baizik eta aitortza publiko horretan. Eta, hartatu ziguten, zuzenak izan ziren, baina agian pixkat hotza izan zen bilera hori, ez da. Bilera zuzena, baina agian oso zaila balorazio bat egiteko, ez? Txostenaz genuen irakurrita, orain beste gauza da irakurri ondoren. Orduan, nik agian kasu horretan bai eskertuko nuke,
uste beste biktima batzuentzat, egokia izan daitekela laburpentxo bat egitea, bueno, txostenak zer dion, horren inguruan, zalantzak, kezkak azaldu, eta gero aukera eman, beharrezkoa balitz, beste bilera batean hitz egiteko. Ze jaso duzunean, horrelako momentu, emozio unkigarrian oso zaila, errazionaki, ezin duzu irakurri, ez duzu ondo ulertzen, txosten, baina, gero irakurrita, txostena, ondo gure behintzat, oso ondo egituratua, arrazoitua dagola, guk bagenekien egi hori aitortua izan da. Agian ez aitortu behar zuten guztiek ez dut aitortu, baina, gizartean gaur egun egia hori da, ez? Rosa Zarra, pilotakada horren ondorioz eraginez hil zela, eta ez berezko heriotza naturala. Ez da bakarrik